azkenian lau zerbeza izango dira. Erdinger, Garillana, Staropramen, hoi Pils zerbeza, eta gero La Sagra bi, bat premium, lager hori, erraxa, eta bestia La Sagra baitare, tostatua, gorrilla. Eta hori denak 4 eurotan txarrua, jarraka zerbeza. Eta gero jatekoare bai, noski, hemen jateko imprescindiblea da. Eta jateko zerbeza feria egin, zerbeza idaokiona, kodilua, saltxitxak eta patata pure. Eta postreko, hemen, kasta eta membreilua eta teja eta kanutiluk. Hoik kodilua eta patata pure 7 eurotan eta saltxitxak 3 eurotan. Postriare bai, 3 euro eta tejak eta kanutiluk 2 euro eta erdian. Eta gero badaude garagarduk bai alkoholik gabia eta bai gluten gabia, oik sozida indoztenak, beti normalian, oik 2 eurotan botellak.